oso pozi gaude egindako prozesua, zia berreun foro egin dira herri eta uzoetan ez tabedatzeko EH Bilduero ezkerre eta independentistaro ero subiranistaren etxaman komuna ere ikitzeko foroak izan dira, foro irekiak oso arro gaude egindako ariketa demokratikoaz. EH Bilduk eginduen aman komuna izan nahi duen etxe horren eraikuntzak ateak eta lehioak ireki egin ditu. Mundu guztiak aukera izan du parte hartzeko, mundu guztiak aukera izan du botu amateko, mundu guztia izan du aukera izkribatzeko, mundu guztiak izan du aukera bere karpenak egiteko, proposamenak, zerrenda alternatiboak, eta bar, Euskal Estatu aterpe bat behar dugu, uste dugulako jendea zaindu behar dela eta estatu bat behar dela jendea zaintzeko. Eta beraz, jendea zainduko duen estatu aterpe bat e, egin nahi dugu. Eta horrekin lotuta gure ustez horretan Eraikuntza horretan badu funtsesko garrantzia gauza bat eta da politika fiskala. Gaur EH Bilduk egingo duen proposamen baten inguruan eztabedatu datu egin dugu. Proposamen fiskal bat egingo dugu, baina ez dugu egingo nolabait ere gure arteko eztabaida ba sustatzeko, baizik eta nahi dugu eztabaida hori publikoa izatea. Zeintzuk izan lit, e, izango ziren politika fiskal berri honen zutabeak eta oinarriak hiru zutabe ukiko lituzke. Lehenengoa da sozietate zergaren inguruko eztabaida bat nahi dugu. Herri honetan hogeta hogeta sortzi da media Europa ordaintzen dena sozietate zergan, baina herri honetan badakigu hori nominala baldin badare erreala eguneko hiruan dagola eta horretaz hitzegin nahi dugu. Bigarrenik horrekin batera e, fortuna handien inguruko zergari buruz hitz nahi dugu eta hirugarrenik iruzur fiskalaren inguruan hitz egin nahi dugu. Eta hoiekin eta zutabe hoienpean gure ustez, politika fiskal alternatibo bat osatu behar da gure herrian, gure herriak behar duelako herri guztiek bezala jendea zaintzea, eta gu jendea zaintzeko gure xedea daukagu, gure pasio guztia daukagu, bihotza eta burua horretan jarriko dugu.